Beste emakume bat ere protagonista da gaurko egunean, izan ere Alice Munro idazle kanadiarrak literaturaren Nobelsaria jasoko du. Behin baino gehiagotan egonda kinielatan hautagaien artean, baina aurten bai lortu du Nobelsaria. Ipuin politak idazteagatik. Anderrazak 8:00 ikusiko dugu elkarko tilitu arratsalde honetan mila esker. Azpimarra etortzeagatik badakit gauza asko utzi dituzula tartean etortzeko eta. Bai. Aurre ikusita zegoen, baina Espainiako Kongresuan onartu da LOMCE legea. Euskal Herriko ikastolen presidente bezala edo ikuspuntu horretatik ikastolen ikuspuntutatik zer da batez ere arduratzen zaituena? Ba, gure ustez kurrikuluna da LOMCEk gure hezkuntza sistemari eraso handiena egiten dion eremua. Alde batetik enborreko diren arloetan edukei dagokion guztia estaturen eskuetan edo eskumena izango da. Eta, bueno, bestetik, ebaluazio irizpideak eta ebaluazio bera gauzatzea ere estaturen eskuetan geratuko da. Beraz, gure kurrikuluna, gure euskal kurrikuluna aurrera aterateko bide guztiak moztu nahian dabil gobernua, eta ez da edukiak alde batetik finkatuaz eta ebaluazio bera eginda, ba, bide hori bueno, moztuta geratzen da. Bestetik ere, euskarak bigarren hizkuntz moduan geratzen da, nahiko paper txikiarekin, eta hirugarrenik nik aipatuko nuke baztertzailea dela legea. Kalitatea lortzeko helburuarekin ipini da, baina azken finean nola nahi dute kalitate hori lortu, ba, gaitasun gutxiko ikasleak sistematik baztertuaz. Lehen aipatu duen ebaluaketa, ba, horrek suposatuko du errebalidak eta hainbat frogak eta titula lortzeko gaindituak izan beharko dira. Eta azpimarratu nahi duke lehen esatakoa, ebaluazio irizpideak eta ebaluazioa berak Madrile finkatuko direla. Beraz, gure euskal kurrikuluna aurrera ateratzeko benetan zailtasunak izango ditugu. Edozein kasutan atzo, hainbat hezkuntza eragile Eusko Jaurlaritzarekin bildu zineten, eta hain zuzen ere euskal kurrikulumean eta hori edatzen hasteko adostasun handia lortu zenuten, eta oso baikor atera zineten bilera horretatik, esanaz gainera LOMCEri aurre egiteko bide bat izango zela. Horrekin bakarrik aurre egin dakioke LOMCEri? Ba, zaila izango da aurre egitea. Egia esan da, ekimena hau bide honean doan ekimena da guretzat. Ezinbestekoa izango da elkarlana, hezkuntza eragile guztiek bat egitea LOMCEri aurre egiteko. Eta benetan plan horretan, Heziberri 2020 plan horretan agertzen diren hainbat proposamenak, ba, bide honean doaz. Eta nik uste dut izan daitezkela arma batzuk horreri aurre egiteko. Guk hala ere nahi duguna da ikusi da hasieran Jaurlaritzak izan duen determinazioa amaitu arte ia mantentzen bada. Ze guretzat Heziberri plan horretan importanteena da hezkuntza sistema oso arautzen duen legea. Eta nik uste dut LOMCEri aurre egiteko instrumento garrantzitsuzkoa izango zen gure legea izatea. Baina ere ezin duguna ahaztu eta nik uste dut ere ez dela bakarrik erantzuna bide horretatik joan behar. Kalean ere erantzunan behar dugu, eta nire uste dut ere azpimarratuko nuke, ba, larun bat honetan arratsaldeko 5 erdietan hezkuntza eragile gehienok deituta dugun manifestaziora. Beraz, nik uste dut momentu honetan, lehen esan dudan bezala, eraso oso bortitza da, eta eraso horreri aurre egiteko alde batetik gure tresnak behar ditugu, baina bestetik ere osen aldarrikatu behar dugu kalean erantzuna. Beraz, bide bietatik joan behar gara. Ikastolen ikuspuntutik, hau da, Euskal Herriak gaur egun duen zatik eta administrazioaren gainetik dagoen erakunde horren ikuspuntutik, aurten materiale berriak kalderatu dituzue, aurten materiale pedagogiko berriak lantzen ari zerate, irakasleak horretan ari dira lanean, ze haustura ekar dezake honek ikuspuntu horretatik eta zuek daukazuen esanahiari begira? Bueno, ba, arriskuan dia, nola ez? Hezkuntza sistema osoa arriskuan jartzen bada, guk ere ez da. Gure materialak euskal kurrikulunan oinarrituta daude, euskal kurrikulunan kompetentzian oinarrituta daude, hori garatzeko diraz material horiek, beraz LOMCE, lehen esan dudan bezala, horrela onartua izan bada, ba, bai, arriskuan dia. Dena den, ba, abantaila bat badaukagu, azken finean gure iparraldeko ikastolek edo iparraldeko ikasleek egoera horretan bizi izan dira urte askotan, beraiek badute lege bat, nun froga guztiak
estatu frantsesak finkatzen ditu. Beraz, horrei aurre egiteko, bueno, bintzat... Edo zen kaso da, ikastolak ere orain dela urte batzuk ere antzeko egoera ere bizi izan zuten, ez da? Bai, baino nik esango nuke estatu espainolak asko ikasi duela. Eta horretan, ebaluazioarena nik uste dut azpimarratu behar dugula. Bai, gu bizi izan gara egoera antzeko egoeratan, edukiak Madriletik finkatzen ziren, baino ebaluaketak inoiz ez dira Madrildik egin. Eta hau da, niretzat... salto kualitatibo bat, ez da? Momentu honetan gure ikasleak zenbait kurtsoak gainditzeko gainditu beharko dituzte Madriletik finkatzen diren frogak. Eta, claro, Madriletik finkatzen badira frogak eta beraien izpideak erabiltzen badira, ba badakigu ze froga motak izango dira. Beraz, salto kualitatibo bat badago lege honetan eta bueno, zaila izango da horreri aurre egitea. Koldo Tellitu, esko eskertzen ditut gaur ona etorri izana eta askar-askar hildo nagusietan zergatik ez zaudeten lege honekin ados kontatu izana eta ze arrisku ikusten diozuen begirik kendu gabe jarrituko dugu noski. Honen edapena nolakoa den beste bat arte, laizte arte. Vale, José Luis Lizundi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Lourdes Idoia gazemu zauden, no? Eugenio Ibarzabal, arratsaldeon zuri ere, eta Mikel Izagirre, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ba, entzun ditugu Koldo Tellituren iritziak, baina gatozen gaur onartu den LOMCE lege honetara.